Jada gaztealdia amaitu da, eta 800 hauetan zehar ba, denbora izan du pixka pentsatzeko ze ondorio atera ekimen honen inguruan. Gauza asko pentsatu ditut egia esan, baina ba, labur esateko hiru konklusio edo ondorio ateratzen ditut. Normalizatu behar direla elkarrizketa elebidunak. Ze askotan ba, pertsona bati ezaio bateratzen naturale euskaraz hitz egitea, baina dana ulertzen du, orduan horrelako elkarrizketak mantentzea normalizatu behar direla eta eroso sentitu behar garela gure hizkuntzan hitz egiten, eta beste pertsonak ez erantzun gure hizkuntzan. Gero guk aurrei hitzi asko dauzkagula, ze niri pertsona asko karritu naute ekimen honetan zehar euskaraz hitz egin diatenean edo ulertu diatenean. Orduan aurreiritziak behingoz azteko. Eta gero garrantzi gehiegi ematen diogula hitzezko hizkuntzari. Eta konturatu naiz, ba hori, gorputz adierazpenak asko laguntzen duela. Eta pertsona batek naiz da igual soilik hitzez esaten diozuna ez ulertu, ba zeinuen bitartez eta gorputz hizkuntzarekin ulertu dezakela, orduan gure hizkuntza mantendu dezakegula pentsatzen duguna, baino askoz gehiago. Eta hori, hori izan da batez ere. Orduan, ba, ez dakit, nahiko positibo ikusi dut ekimen hau, ba, bai pertsonalki, eta ba, kanpora begira ere nik uste dut maitzea nahiko positibo izan duela. Haupa, Maialenaz, Gaztealdiko Zornotzako partaidea. Bueno, nik ustot Gaztealdian ondorio garri moduen geratu dala norberak erronka personal asko dekozela unino euskera nauzien aurrera eroateko ez, eta erronka personal horrek badakarrela inertziaz ingurukoak baldintzatzea. Horregatik ala importantea gunerokotasunean apur bat euskaran aldeko txip aldaketa hori egitea eta eustea, ez? Bebai uste dut geratu dala nahiko argi dinamika honek 8 egun iraunarren badekola epe luzerako argazki bat edo itzi duela apur bat potzu bat edo hausnarketa barrietarako eta bebai gazte perspektibatik erantzutea ezinbestekoa dela etorkizunean iztun barriei ba, dinamika edo praktika berriek martxan jartiko. Gaztealdia bukatu da, baina honekin ez da gure nahia bukatu. Hau da, erronka honekin urte osoan zehar jarraituko dugu eta gure ingurukoak euskaraz bizitzera animatzen jarraituko ditugu. Zein izan da nire esperientzia, ba, ikusi dut ingurukoak animatzen baditugu ahalegintzoa egin dezaketela. Eta euskaldun berriak edo euskalduna ez den eremu batean bizi garenak gure erosotasun eremotik atera gaitezkela eta euskaraz bizi gaitezkela ere, ez? Gure egoera soziolinguistikoari aurre egin diezaiokegula eta gauzak aldatu ditzakegula, ez? Orduan animo euskaraz bizitzen saiatzen zareten guztioi lortuko dugula. Bueno, iritsi da Gaztealdixen amaieria, ja 8 egun pasau dio Euskal Herriko 9 gaztiok erronka hau hartu gendunetik, eta bueno, hemendik etaratzeaten ondori izan dizena da, ba, ondino euskaraz bizitzia autopolitiko badala, norberak eiken dauen autu badala. Niri etxetik datorkit, zorionez, baina bueno, ondino be, hori, norberak erabakitzen dauen zeo zer dala. Eta honekin anima gure doaz gaztiek erabaki hau hartzera, ze badakite merezi dauen zeo zer dala, lanak hartzen dago honek, eta bueno, ba, hori, lanek eza da, baina animetan doaz gaztiek probetan behintzat, ze badakit merezi dauela, eta erabaki hau hartzen dagoenak lortuko dauela eta euskeraz biziko dala. Beraz, animo dan hori eta gogorrein. Haupa, bueno, ba, gaur da Gaztealdiko 8. eta azkenengo eguna. Lortu dugu Gaztealdiari eustea eta, bueno, nire kasuan hausnarketa txikitzu bat egin nahiko nuke, naiz eta gero hausnarketa sakonago bat egingo dugun.
Horrela laburpen bezala, ba, bueno, ba, esango nuke Riberan bai Tuteran bai Lodosan oztopo gehiago aurkitu ditu dela, arnazune baino, eta nik uste dut nahiko argi gelditu dela. Zaila dela euskaraz 24 orduz bizitzea zonalde honetan. Eta bueno, hori egia bada ere ikusi da, ez, ba, batzutan saiatu ezkero, ba, lortu dezakezula euskaraz hitz egitea, bueno, momentu konkretu batean edo pertsona konkretu batzuekin, ez? Adibidez, ba, hori Correoseko esperientzia hori, bueno, naiz eta ardalduna izan, ba, euskaraz jaso ahal izan nuen nire paketea, ez? Eta bueno, hori ikusten da saiatuz gero ere, bueno, ba, batzuetan ere lortzen dela eta hori ere gure lana dela, ez? Orduan, bueno, ba, hori esan da, aurrerago hausnarketa sakonago bat egingo dugu eta hori aterako dira gaztealdiaren emaitzak, benetako emaitzak. Beraz, agur.